Ni Gaizka. Eta ni Gartzea, Aman barengana etorri gara. historia bat eskatzera. Agurtzanen naz, Gaizka eta Gartzearen amama. Ni enaz mungien jaioa. Zabalondoko auzoan baserri batetan Perun izenetakoan jaioan nazne. Zabalondoko jaiek Laukarizko festetan ospatzen ziren. Santiago, Santa Ana eta Ganbelu. Baserri horretan, aita gaztamagaz ganera, aitit eta mamagaz bere bizi nintzen. Nire mamak Eulaliok eunizena eta aititek Timoteo. Jaietan, Santiagoak ospatzen ziren. Urrengo egunean Santa Ana eta berro Ganbelu. Santiago egunean, beste aititia mamak, osabak eta etortzen ziren gure baserrira ospatzen. Torduen, etxeko andrak lan asko egiten zuten baskariak eta antolatzen. Santana egunean ordez, arteroko egunean preparatutakotik jaten gendun. Eta horregatik, etxeko andren eskonduen egune ospatzen zan Santana egunean. Egun horretan, Elixako atarien, Galleta Mariak eta Ardau Gozoagaz eskaintziotzean oparitxu bat. Eta jan eta edan ondoren posposipara eta jota jantzan egiten zituzten. Nire mama bere joaten zan egun horretan 10 mesera, eta mesa ondoren kopu hartu eta tragutxu egin eta jantzan egiten zuen. Eta gero, etxerako ordu esanean, karamelo batzuk edo erosten zituen, ara joaten ziren karameleru edo barkileru eri eta ekarten zituen baserrire lobaren poserako. Urte batetan, amama konturetu zan, Joseba Arribet ekarri dela karamelo saltzailea. Eta berazan izostie, amamak inoz ikusi berik eukioen. Pentsa zuen, hori bai guztako jakola nire lobasarrenari, posposi parako da gurtzan eroten dotze danean. Erosi zauen, eta beti bezala karameloak eta iten zituen moduen, amentaleko boltze joan sartu zauen. Torrela joan zan baserrira. Ni han egon nintzen, atarien, saltokata itxaroten, pazientzia maitute, ia noz agertuko dana mama, eta ze opari ekarriko dozten. Eta etorri zan, mama. Begira, eza osten, gauze berri bat ekarri dotzut. Amentaleko boltziluan dekot. Ikusi. Eta erakutze osten boltzilua. Sartu nendunik eskue barrure, eta busti, eta pringozo egon zan boltzilu barrue. Atara nendun kanpora, eta barkilozko kukurutxo erdi busti amiotu antzeko bat egon zan barruen, eta esaten bere gusta. Amama bere zurtzintxe gelditu zan, zezuen pentsaten izotza urtu egiten zela. Eta urte hartan gukuz biok sekuleko decepzioa eroan gendun. Baina gero, urteak pasatuta adituten danean atzerantza, ere txitzen dozt, dala anekdota oso maitagarri betala, erakusten dauena ze gixajoak eta ze inusentetxuekinen urte haietan. Eta hoxe da nik eskaintzen deutzedan historioa nire lobari, eta beraien bitartez zu hori guzti hori. Eskerrik asko.